netzako zakit izan du da berriro egia da, bitu demora asko zela, ba, igual olako lantxo bat iteko aukera ez nakala, eta hartu dutela oso pozik, eta harrituta ere, eta oso zorteko hori bai sentitzen naizela, olako proposamen bat edukitze gatikan, eta kostatu dutela pilo bat. Gainan ere buruari esan diot, bueno, ba, hau inbar duzu astiro, inbar duzu denborakin gozatzen, izan da nire buruari jarri joten helburuetako bat. Eta dena eskuziten eta gauza guztiak zaintzen eta sentitzen, saiatu naiz. Eta, bueno, ezagit, ba, ondo, oso ondo pasat, oso ondo pasat. Ja, olako lan bat eskaintzen dizutenean, ja badago ideia bat, ez, edo ideia bat esan nahi dut, kontzeptu bat badago, eta, bueno, tiraka kontzeptu hori pixka bat ilustraziora eta jolasea ematen saiatu naiz. Bueno, kontzeptuak, bueno, bueno, beraiek emandako kontzeptuak, ez, osea, zela hartu egin zabaldu pasa eman, eta gero 15 urte ez, eta hitza bera, eta nire burua ere bai galdetu diote bai, hitza bera, hitza egunkaria, baina hitza bezala ere bai, netzako zer dan ez egin izan da buruan eukieten gauza bat. Zai egiten zaizu pixka bat hortikan separatzea. Ze kontzeptu horretara lotzen bazea, eta bali mazada pentsatzen nahi zehala egiten norbaitentzako 15 urte ospatzeko behar duen irudi bat, niri bintza gertatzen zait, pixkat blokeo sentsazio bat dakazula eta egin behar dizu horrei buelta eman eta derrepente aske sentitu benetan beste guztia kontatzeko ez. Eta sortzaile bezala eta irakurle bezala ere. Eta ja behin hori lortzen dezunea, ba dena dihoa, barron bezala.